Okay, wonderful. You're on time. Thank you very much. Oso ondo, bagara iziritsi gara, eta hogeita bost dira, eta hasteko puntuan gaude. Ongi etorri berriz ona. Goiz eder bat izan dugu, 3 aditu entzun ditugu, aipatu dizkigute politikak, arauak, eskala globala, Europarra, ezagutu ditugu, entzun ditugu hainbat ideia nola kudeatu, nola jardun, eta nola aztertu dauden araubideak, zer nolako programak dauden dagoeneko abian, alik eta modu onenean gure basoei mesede egiteko. Beraz, hortxe ikusten duzue iruditan, argazki eder batzuk atera ditugu, Photoshopetik pasatu gabe, errealak dira, ikusten duzuen bezala, hauek dira gure adituak, baina badago aditu berri bat, Franz Thulmann da, Bavariakoa, Alemaniakoa, Bavaria Austriaren tamaino berekoa da, eta oso lurralde garrantzitsua da, biztanlegoa da, 100 milioi inguru lagunekoa, eta Alemaniako ekonomia bultzatzaile nagusia, eta ni hertxan hasi nintzen, eta Turingiarekin eta Baden-Württembergekin batera oso lurralde garrantzitsua da. Bera ari da, enpresen alorrean lanean, 2005an, aldatu zen, eta estatuen jabetzako enpresak egitura malguagoa izan dezaten eta eraginkortasun gehiago izan dezaten lanean ari da, merkatuetan. Izan ere, prozesu hauek oso denbora ugari eskatzen dute, izan ere, iruditzen zaigu, Bavariako basogintzak oso papel garrantzitsua bete dezakela. Franz Thulmann, Sven diardu, gauza ugari egin du bere bizitzan, Europako araudien eraikuntzan jardun du, aditu talde askotan aritu da, CPF taldean, Bruselako baso jabeen konfederazioan jardundu askotan, urte askotan Bruselan lanean, bere ezagutza eskaini du, Berlinen ere aritu da, Alemaniako araugintzan lanean, Bruselakoa baino askoz ere konplexuagoa den alor bat da, esan dezaket hori, eta gainera ezagutza sakona du, hau da, lekuan, lurrean, landan bertan egiten diren, gauzak nola egiten diren oso ongi ezagutzen du. Beraz, hementxe dugu, mahai ingurua, 4 aditu hauekin galderari baduzue, altxa eskuak, eta edozein unetan, hitz egin dezakezue, edozein hizkuntzetan, hauek ere, hizkuntza guztiak ezagutzen dituzte, eta Franz, zuretzat lehen galdera, 3 adituak entzun dituzu, gaur goizean, eta zure egunerokotasunean, zerk funtzionatzen du zuretzat? Non daude arazoak? Zerk funtzionatzen du? Arazoa komplikatua da? Zer gertatzen da? Hau da, azaldu duten horretatik, zer behar duzuzuk zure egunerokotasunean, eguneroko lan horretan? Eskerrik asko. Asko poztena izemen egoteagatik, eskerrik asko. Panel honetan egoteko aukera eman didazuelako. Ni naiz baliokatearen lehen zatia. Eta beraz, garrantzitsua da ikustea arauak nola egiten diren nazio mailan eta Europar Batasuneko mailan. Ni gainera eskertzen dut hasierako bideo hori jarri izana. Antzekotasun ugari aurkitu ditut. Eta mezua oso egokia izan da. Batez ere, aipatzen zen, ez dugula beste aukerarik. Hau da, egin egin behar ditugu gauzak, jardun behar dugu, lan egin behar dugu, ikusten dugu zerrari den gertatzen, ezin dugu basoa kaltetu dadin utzi. Izan ere, sektoreak garrantzi handiagia du horretarako. Ikusten baldin badugu zerrari den gertatzen munduko biztanlegoarekin jaio nintzenean, 4.000 milioi ginen, gaur egun 8.000 milioi baino gehiago gara, eta horre guztientzako lehengaia behar badira, geroz eta lehengai gehiago behar dugu, eta beraz horrek paisaian eragina du, hori da gure oinarria, hau da gure egunerokotasuneko jarduna,
hortik datorkigu, lehen gaitik, hori kudeatu behar dugu, eta hor gaudegu, baliokatearen lehen zati horretan, lehen adabegi horretan gaudegu, eta guk praktikoki egiten dugu lan praktiko egiten dugu, lurrean bertan, hau da, eremuan bertan, eta Europar Batasuneko maila dugu, politikariak, esparrua ezartzen digute, eta ez Helgak ere esan digu, izugarrizko politika ugari ezarri dira, araubide ugari ezarri dira, nahiko zenuke, errazagoa izan dadila, baduzu ideiarik? Hasteko, garrantzitsua da gurekin hitz egitea, gu gara basoa kudeatzen duguna, eta nik hori faltan somatzen dut, Markusek esan du, etorri Europar batzordera, bildu zaitezte gurekin, eta bai, nik beti egiten ditugu saiakerak, egia esateko egiten ditugu saiakerak, saiatzen naiz hitz egiten, zuen zuzendaritzetako kideekin hitz egiten, lan egiten, hainbat aldiz saiatu naiz, eta ez dut lortu orain arte. Beraz, asko erakutsi dezakegu, irakatsi egin dezakegu, eta hau da nire mezuetako bat, talde honetako. Hau da, iruditzen zait, batzuetan ez dugula ulertzen, hau da, zuk ere hemen aipatu dituzu galdera batzuk, hau da, gizarteak, zer pentsatzen du basoei buruz hitz egiten diezunean, zer dute buruan, egurra hor, zatitxo bat baino etzen, gauza, etzen oso garrantzitsua. Bai, oso puntu garrantzitsua da, esaten duzu, Europako zerbitzuak guretzat egon beharko liratekela, hau da, ez litzak lagon behar pasibotasun, agresibotasun bat haien aldetik, baizik eta kide izan beharko genukela. Elkarrizketa behar dugu, eta beste zuzendaritzetakoak, adibidez, ingurumenetako kideekin, entzun behar dugu, sektoreak entzun behar du zein den realitatea, eta han Europatik entzun behar digute zein den realitatea. Helga, irribarrez zaude, zer proposatuko zenuke? Bai, oraintxe bertan, elkarrizketa bat gertatzen ari da Europar Batasunean. Šefčovič jaunak gonbidatu ditu alderdi interesdunak eta gizarteko beste eragile batzuk ekitaldi garrantzitsu batera, eta gaur gauean ekitaldi itxi bat ere egongo da, nire zuzendaritzak hitzaldi bat emango du bioekonomiari buruz, zientziari buruz, basogintzari buruz, eta iruditzen zait, elkarrizketa hori benetan garrantzitsua izango dela, sakontzeko balioko duela, eta ikusi dugu gaur egun Van der Leyen anderearen komisioko batzordeko presidentearen hitzaldia entzun genuen, kontuak aipatu zituen, eta ikusiko dugu zer garapen duen honek, ikusiko dugu Europar Batasuneko parlamentu berria zein den, ikusiko dugu batzorde berria eta bere presidente berria zein den, edo behar bada orain artekoa, ikusteko dago. Eta ikusten dut, dena den, elkarrizketaren aldeko mezu hori behintzat bidali dela, iritsi da mezu hori, eta behintzat hori garrantzitsua iruditzen zait. Baina, bestalde, elkarrizketa bilatzeaz gain, Europar batzordetik iruditzen zait, maila nazionalean ere eztabaida hori bilatu behar dela, elkarrizketa hori. Hau da, tokian tokiko administrazioek eta industriak hitz egin egin behar dutela. Ez ahaztu. Esan dudan bezala, elkarrizketa behar dugu zientzialarekin ere. Oso ongi, zuetatik zein, areto honetatik, zeinek hitz egin du Europar batzordearekin azken 5 urteotan, altxaskuak. Zuetatik, maila nazionalean, zeinek hitz egin du bere arau egileekin, bere legegileekin. Eta maila eskualdeko mailan, nork, altxaskuak. Ikusten duzue? Hau da, maila eskualdeko mailan hitz egiten duzuenean, entzuten duzue Markusek aurkeztu dizkizuen Bruselako programak existitzen direnak, eta altxaskuak ezagutzen aldituzue Bruselako programak, eta haiek eskaintzen dituzten aukerak eskualde mailarako, altxaskuak nork ezagutzen dituzue, bai, ikertzaileak hemen ditugu, 2, 3, 4, ez dago gaizki. Zuk, bai? Zuk entzun duzu, maila eskualdeko mailan.
Ez gezkatu, ez zaitut beldurtu nahi, ez naiz azterketa bat egiten ari. Baina, bai, zuetako batzuk badaude, baina potentzial gehiago dago, Helgak esan digu. Hau da, eskualdeetako eragileekin hitz egin behar da. Eta praktikan, zuek ari zarete maila globaleko ikerkuntzan. Ikerkuntza ari da emaitzak ematen, baieztapenak egiten, zuek adibidez nola lagundu dezakezu honetan eskualde mailan. Bai, hasteko, guk elkartzen dugu batetik zientzia, eta zientzia hori ekartzen dugu behar duen jendearen gana. Hau da, ez bakarrik erabaki hartzen dutenek, hau da, agintariek, baizik eta eskualde mailan, nazio mailan, erabakimenean daudenei, eta sektorean, industrian, sektore pribatuen daudenei ere bai, horiei helarazten diegu, hartara erabaki egokiagoak hartu ditzaten. Adibidez, guk egiten dituen gauzetako batzuk, zertan oinarritzen dira? Ba, zientzian, nola ez, erakunde zientifikoa gara. Baina, saiatzen gara, bestalde, beste alor batzutan diharduten pertsonen implikazioa lortzen, haien informazioa jasotzen. Saiatzen gara, bestelako trebakuntza batzuk eskaintzen. Nori? Ba, behar duten pertsona batzuei, beren egunerokotasunean praktikan behar dutenei. Eta ez dugu egiten argitalpenen bidez, bakarrik hori lehen aipatu dut. Baizik eta beste modu batzuetan ere bai. Modu praktikoen bitartez, ikastaro praktikoak, trebakuntza praktikoak eskaintzen ditugu. Eta saiatzen gara, komunikazio hori bideratzen, lehen ere aipatu den bezala. Hau da, eskualde mailan adibidez norbaitek behar du Bruselara joan eta norbaitekin hitz egin, adibidez, astebetez norbaitekin bildu, batzuetan baditugu funtsak horretarako. Hori eskaini dezakegu, hori behar bada, eta eskat era egin daiteke, guk baditugu horretarako kanalak. Hori bazenekiten, lagundu dezakete, zuetatik, ez zuen ikuspegi praktikotik, eta ikertzaileek ez, baina zuek lan praktikoetan ari zaretenak, administrazioan adibidez, nork jaso du edo nork hartu du parte hauen ikerkentzetako emaitzetatik, nork jaso du horren enura, altxaskuak. Eskerrik asko. Hemen badago utxune bat, ez da? Utxune handi badago, ez da? Eta ongi dago, bai? Ongi dago, hori ere esatea. Hau da, hemen badago arazo bat, utxune bat, jarduera asko garatzen ari dira, baina zuetako bakoitzak ere hori ezagutu beharko luke, erabili beharko luke bere egunerokotasunean. Horrek ez du esan nahi egunero harremanetan izan behar duzunik ikertzaileekin, baina Europan eta Euskal Herrian eta munduan erronka berbera ditugu, galdera dituzue, eta laguntza eta babesa behar duzue. Gutako inork ezin du bakarrik hau konpondu. 5 esku bakarrik ikusi ditut, altxatuta, beraz, horrek esaten dit niri hau hobetu behar dugula. Izan ere, programa guztia ditugu, eta ezagutza bikaina dugu, oso ongi aurkeztu duzu ezagutza hori, eta jakintza hori badugu, eta zuek ez zenukete bakarrik egon behar zuen eguneroko lan horretan. Beraz, nola lortu hori? Nola lortu dezakegu zuek jakin dezazuen norengana jo ezagutza hori lortzeko? Norka hasi nahi du? Erantzuten? Entzun dizut, dagoeneko, trebakuntzak eskaintzen dituzue, aukerak ematen dituzue, jendeak hobeto ulertu dezan, hor zaudetela, behar espezifiko erantzuteko, eta zuen ikuspegia, Marko, Finlandian egin duzu lan, ez bakarrik Bruselan, zer iruditzen zaizu? Oso ongi representatu dituzu, orain arte egin diren norabideak, landu diren norabideak, estrategiak, hierarkiak, baina hemen, jende honek, hemen dugu adibidez Europar bat euskalduna, Suediarra, Alemaniarra, Frantsesa baldin bada, hemen ditugun kideak bezala, nola lortu hau benetan gerta dadin? So that, can you hear? So that was the question that my colleague was warning me about.
Bai, lankideek abisatu didate, horrelako galderak egongo zirela. Tira, bai, entzuten zaituztet, eta ikusten dut, entzun dut saiatu zaretela Europar Batzordearekin biltzen, eta jendea oso lanpetuta dago, zuek ere hala izango zarete, eta batzordean hori horrela da, jendea oso lanpetuta dago. Adibidez, e-mail jasotzen duzu, baina bilera baduzu berehala, eta alderdi interesatuekin egiten ditugu bilerak, eta ni hor batzordetik joaten naiz, baina gero ministerioetatik ere etortzen dira, industriatetik ere etortzen dira, eta hor mezu batek argia izan behar du. Alderdi interesatuen mezuak ere oso argiak dira, eta oso ongi prestatuta joan behar duzu. Gu ari gara denbora bat hartzen, eta askotan gertatzen da, bilera bat antolatzen da, eta zuzendariak beste zerbait eskatzen dizu, eta beraz goazen berehala bilerara. Azken batean, materiala preste eduki behar duzu. Eta hori da, esaten duzuna, da garrantzitsuena, baina zure materiala da garrantzitsuena ere bai. Bestela, etxera joaten zara, eta ez duzu zer lortu. Eta mailan gelditu bazaizu zerbait, zure erakundeko zerbait gogoratuko duzu, eta garrantzitsua da nola komunikatzen dituzun gauzak, eta nori, eta nola. Beste kontu bat da bestalde, ikasi behar duzula eredu onetatik. Hau da, herrialdeetan eta eskualdeetan ditugun adibide positiboetatik. Adibidez, hor badago lanerako modu integratu bat, hori baliabide egoki bat da. Batzuetan zaila izan daiteke eremu berean hori lortzea, eremu desberdinetan, baina ikuspegi ekologikotik hori garrantzitsua da. Hau da, datuak eta informazioa hobetu baldin badetzakezu hori garrantzitsua da. Adibidez, Finlandiaren kasuan, hor badugu elkarte bat, basogintzako industriaren elkartea, eta ikerketa bat egin genuen ikusteko, azken 30 urteetan basoetako bioaniztasuna nola bilakatu zen aztertzeko. Eta hor, ikusi genuen zer egin behar zen ikuspegi legegiletik bioaniztasun hori sustatzeko. Ikerketa hori egin genuen, eta inventario bat egin genuen, Finlandian egonda inventario bat 100 urte baino gehiagoan, eta ikusi genituen adierazle garrantzitsu batzu zeudela, adibidez, egur hori garatzeko orduan. Eta hor, ikusten zen, bazeudela oso puntu garrantzitsuak. Adibidez, insektuei dagokienez. Eta hori positiboa izan zen, jakitea eta ezagutzea, eta hori komunikatu behar zaie legegileei eta alderdi interesatuei. Zuek adibidez Espainian, Euskal Herrian zaudetenok, behar bada adibide hori, horrelako adibideak lortu ditzakezue, hori ondo dago ezagutzea. Guk historia ugari entzuten ditugu. Klima aldaketa gertatzen ari da, ez nazazuela gaizki ulertu. Hau, mezu garrantzitsu bat da. Baina, noski, ondamendi bat oso negatiboa da, baina aldi berean badago alderdi positibo bat aurkitu dezakeguna. Europar batzordeak eta zuek ere, hor lagundu dezakete, zuek ematen dituzue funtsak azken batean. Eta Europar batzordera joan zaitezkete, eta gainera Europako administrazioengana ere bai. Eta 2 minutu gehiago hartiko ditut. Orain, ikusten dugu norabide aldaketa bat, Helgak aipatu du, hori ikusten duela, parte interesatuekin egiten dituzten elkarrizketetan, azken hilabeteotan, der Leyenek ere horretaz hitz egin du, lehendakari ordea aldatu dute, Šefčovič dute orain, eta orain Europar batzordeak alderdi interesatuen eta eragileen implikazioa aregatu nahi du. Eta hor, sartzen dira, hainbat eta hainbat eragile desberdin. Gobernuz-kanpoko erakundeak, enpresak, industria, sektorea, beste hainbat eta hainbat eragile. Eta hobeto da gauzak poliki egitea, inoiz ez egitea baino. Eta beste minutu bat hartuko dut. Orain, badago beste araudi regulazio bat, eta da baso erresilientiak lortzeko Europako monitoretza edo kontrol programa,
Eta hau Agri-Fish kontseiluan ari dira eztabaidatzen. Iruditzen zaita garrantzitsua dela. Izan ere, kontseiluko batzordeetan, guk hainbat eta hainbat ministro ditugu. Nekazaritza, basogintza, ministroak, eta ingurumenekoak ere bai. Eta beraz, hor garrantzitsua da, elkarrekin lan egin dezatela bileretan. Elkarren eskutik hartuta, batzordearen proposamenak entzun ditzatela, zer nolako adierazleak sartzen diren, nola lortzen ditugun datuak, ea datu horiek lurretik gertu dauden ala ez. Eta espezialistak esaten digute, batzordeari esaten digute, hau funtzionatzen ari da, hau ez da funtzionatzen ari da. Hori importantea da. Beraz, gauza positiboa gertatzen ari dira, alderdi interesatuek ere orain mailan daude, eztabaidatzen ari dira, gure regulazio hau. Sentitzen dut, azken minutua. Beraz, ingurumen kontu bat da, baso ez ari gara, baina aldi berean basogintza afera bat da. Nik garapen positibo ugari ikusten ditut, urtebetez bakarrik egon naiz, eta beraz ezin dut askorik esan. Bai, fotokopiagailua ezagutzen dut eta gutxi gehiago. Tira, fotokopiagailu hortan informazio ugari lortu duzu. Tira, beste galderaren bat edo beste aipamenen bat, aurrera. Iñaki Navarrena, naiz? Asmeket. Sí, soy Iñaki Navarrena. Iñaki Navarrena, Hazi Fundazioko teknikaria, Eusko Jaurlaritzako erakunde bat da. Basogintzako gaietaz arduratzen den erakundea da. Mezuak aipatzen ari zarete, guri esaten ari zarete gauza bat eta beste, hasteko eskerrak eman nahi dizkizuet, aukera dugulako zuzenean galdetzeko. Guk mezu argiak behar ditugu. Esan diguzue ez dezagula ezer garatu baizik eta galderak egin. Eta nik benetan diot, ikuspegi teknikotik ez dakigu zer nahi duzuen zuek. Ez dakigu zer nahi duten Europar Batasunean, ez dugulako ulertzen. Eta gaur hemen gaude, jardunaldi hauetan, basogintza ereduari buruz, eta nik galdera bat daukat. Galdera oso argia da, Europar Batasunak burujabea izan nahi du egurrean eta beste produktu batzuetan, hau da, erregai produktu fosila nordezko produktuetan, bai, ala ez, baiezkoa bada, nola egin behar dugu hori. Beste bi galdera ere egingo dizkizut. Eta galdetu baino ez dute egingo. Legedia egiten denean, kontuan hartzen duzue produzitu egin behar dela burujabea izateko Europar ikuspegitik, bai, ala ez. Eta bestalde legediak ikusten ditugunean, zer nolako legedia proposatzen dituzuen. Ez dira zuzentarauak, baizik eta reglamenduak dira. Eta aplikazio zuzenekoak dira, eta hori aipatu diguzue, hau da, nola implementatuko diren, ikusteko dago, tira, orain arte behintzat lege bitartez, ezartzen dira. Eta monitorizazio kontuetan, eta naturaren berreskuratze kontuetan, lehen subsidioetasun printzipioa aipatu dugu, baina bukatu egiten da printzipio hori. Nik neure burua galdetu diot, Europar Batasunak, eta zuek zaret ordezkariak, nahi aldu basogintzaren alorrean subsidioetasun printzipioa rekin bukatzea, badirudi baietz, eskerrik asko. Tira, erantzun baino lehen, utzi dazu erantzun txiki bat ematen. Monitorizazio sistema oso polemikoa da, eta hainbat urtetako atzerapenarekin doa, eta konplexutasun bat dago, Markok aipatu du. Ingurumen aferetan batzordeko zerbitzuek ahalik eta hobekien jardun behar dute ingurumenerako. Eta kontua ez da basogintza kudeaketaren aurka jardutea, hori gaizki komunikatzen zaio batzuetan pertsonei. Bestalde, konplexutasun bat dago, Markusek lehen aipatu digu bere erantzun luze horretan, DG
agrikultur zuzendaritza hori hor dabil lanean, oso ondo ulertzen dut nik galdera hori. Kontua da nola komunikatu eta nola hartu kontuan zuen beharrak. Markosek ere galdetu erantzun dizue, eta nik ere kontuan hartzen dut nola funtzionatzen duten Europar Batasuneko eragileek eta zuei galdetuko nizueke, ea zuek zer behar duzuen nola bete daitekeen, orain aukera dugu probatzeko nola funtziona dezakeen komunikazio horrek. Marcos, aurrera, bai, labur hitz egingo dute, oraingoan tira eskerrik asko galdera horrengatik. Ez dakit itzulpenak ongi funtzionatu duen, baina bai, iruditu zait ongi ulertu dudala eta ongi funtzionatu duela. Nik ez dut batzordeko zerbitzu oro ordezkatzen, eta von der Leyenek bakarrik ordezkatzen du Europar Batzorde osoa. Baina eremu asko hartzen ditugu barruan. Nekazaritzaren ikuspegian hor dugu DG Agri, eta hor ezagutzaren ikuspegitik ez nuke esango gure helburua denik egurra erabiltzeari ustea baliabide gisa. Hori komunikazioa afera bat da, elkarrizketa pausu positibo bat da, hobeto ulertzen hasteko zer ari den gertatzen. Europar Batasunean, hau da, batzordearen ikuspegitik, badugu bioekonomiaren estrategia bat, eta hau erronka bat izan da batzordearentzat, izan ere aurreko batzordearen proiektu bat zen, eta orain, ari gara berriz ere pentsatzen bioekonomiaren afera. Izan ere, eztabaida ugari daude horren inguruan. Hor, komunikazio lan bat behar da, lehenbailen, bioteknologiaren inguruan ere hitz egin behar da, eta hemen, konturatzen gara, ez dugula nahi egurra produktu gisa erabiltzeari ustea. Ez dugu nahi, izan ere aukera ugari eskaintzen ditu. Eta gainera, ulertzen dugu, sortu behar dugula ingurumen egoki bat industriarako ere. Industriak ere oso paper garrantzitsua jokatu beharko duelako. Beraz, beste adibide nordiko bat jarriko dizuet. Bai, luzeegia ari naiz, ezta? Bai. Beraz, basogintza industriak paper garrantzitsua geratzen du. Izan ere, papera ekoizteko balio izateaz gain, beste gauza asko produzitzeko balio du, elementu fosilak ordezkatzeko balio du, eta ez dugu geure burua mugatu behar, inolaz ere. Eta zurekin erabat ados nago, ikusi behar dugu, burujabeak izan behar dugula. Nik ez dakit batzorde berriak bere agendan hori izango ote duen. Ez dakigu parlamentua nolakoa izango den, ez dakigu Europar batzorde berria nolakoa izango den, baina lehiakorrak izan behar dugu burujabeak hori garrantzitsua da eta agendako gai nagusiak dira. Zoritxarrez, segurtasuna ere gai garrantzitsu bat bihurtu da. Eta batzutan ahaztu egiten dugu. Hau da, diru ugari bideratzen da segurtasun alorrera, munizioa eta armak erostera, eta iruditzen zait asko hobeto erabili beharko genukela diru hori, baina bai, beste minutu bat behar dut. Helgak ere mandu adibide bat basogintzarekin lotua, hor badira elementu eta lanabes garrantzitsuak, eta deforestazioa gertatzen ari da, eta baditugu lanabesak horri aurre egiteko. Helburua da deforestazioa murriztea, eta Kitxo, ari alda erantzuten? Ari alda zure galderari erantzuten? Bai, hori, beraz jarraitu baino lehen, eta Jaingoikoak nire ama bedenka dezala, eura ere Finlandiarra zen. Finlandia erabat ezberdina da, esan behar dizut. Finlandia beste kasu bat da, Frantzian
piku baso mota desberden ditugu, era guztietakoak Markusek aipatu dizkigu desberdintasun horiek guztiak, eta hor, badaude leku batzuetan, enpresa handiak ere, ekoizleetik gora bat eginda sortu direnak, eta ikusi dugu Euskal Herrian ere zer nolako desberdintasuna dagoen. Iruditzen zait ez dugula konparaziorik egin behar, adibide egokia izan daiteke, baina adibide hori ezin da beste legu batean erabili, ez da Suedian ere. Izan ere, basoa desberdina da, Finlandiarekin konparatuta, espezializazio desberdina dute, aukera desberdina dituzte, produktua desberdina da. Baina, errespetu guztiz, baina itzuli nahi dut gai horretara. Ongi ulertzen zaitut. Baina nik esan nahi nuena zen, ados ezin dugu Finlandiaren adibidea erabili. Baina adibidez kooperatibena bai. Eta hemen, Espainian eta Euskal Herrian, iruditzen zait baduzuela kooperatiben ideia hori. Izan ere, kooperatibak izan ditzakegu sektore honetan. Jabeak elkartzea da kontua. Erabikitzeko norantz joan nahi dugun. Zer nolako eredu produktiboa behar dugun. Bai? Baina bai, ulertzen dut zer esaten zenuen. Eskerrik asko. Beraz. Other questions, and I would actually like... Franz Nelson. Eta ez dakit beste norbaitek zerbait erantzin nahi duen, korporazioak aipatu baitira. Eta Tamuz Frantziako kooperatiben korporazioko buru da, edo koordinatzailea da. Bai, asko gustatu zei galdera. Izan ere, uste dute hainbeste murrizketa egitari utzi behar diogula, tokiko egurra ekoizten ari gara, orduan zergatik joan behar dugu, Europatik kanpo bertako balima daukagu, ez? Euskal Herrian gauza bera gertatzen da. Beraz hori erabili beharra daukagu, aukera bat ematen baitigu. Gero politikak aipatzen ari dira, bai, oso tankera ona da dute, badakit batzordea tailer bat sortzen ari da bioekonomiari buruz, eta behar bada kontzeptu horrekin oso eroso sentituko gara. Baina nik ez dut beti paperen ikusten dudan hori sinesten. Beraz, galdetu behar dugu gure buruari norantz abiatu behar dugun, zintzo jokatu behar dugu, egurra behar dugu eta landaguneak behar ditugu eta besterik gabe hitzez esan oso ondo dagoela eta bar, eta gero murrizketak ezarri politiken bidez, ez du horrela funtzionatzen. Baina estimatzen dut entzutea gurekin hitz egiteko prest dagoela, ze hau askoz konplexuagoa da, DG gehiago daude, konplexua da, komunikazioa oso ondo dago. Baina sentitu behar dugu benetako interesa egon badagoela basogintzaren kudeaketari buruz. Nelson, beste zerbait erantzi nahi duzu? Bai, zientziaren ikuspegitik zerbait esan nahi nuke. Adibide bat daukagu galdera honi erantzuteko. Nik aurkeztu dudana, hain zuzen ere. Nire hitzaldian gu, zientzialariak garen aldetik, industria pribatuarekin bat egiten dugu, irtenbideak aurkitzeko, etorkizuneko horrikuntzari dagokionez, beti ere egurraz ari gara. Eta esango nuke horrelako irtenbidek badutela beraien garrantzitsua, oinarri sendoagoa daukatelako, horrelako arazoi aurre egiteko, beraz, jabek edo industriako ordezkariek politikarekin hitz egin nahi dutenean, eta horrelako aurrekariak dauzkatenean, horrelako argudio antolatu bat daukatenean, orduan indartsuagoak dira, implementatu beharreko, ezarri beharreko politikak gainartzeko. Oso ondo, eskerrik asko bada, beste galdera bat, Juan Miguel Villarroel naiz, Nafarroako baso elkartetik nator, eskerrik asko, hasteko, Leire Edurneri egin duten lanagatikan, beraz Eusko Jaurlaritzari eta USAri, eta, bueno, eskerrik asko aukera, eman diguzuen aukera honengatik, ez zuen gana heltzeko aukera honengatik. Galdera bat egin ditut, baina ideia batzuk mahai gainean jarri nahi ditut baita ere.
basoen erresilientzia aipatu duzue. Eta gustatuko litzaidake buruan eramatea baso jabeek zenolako erresilientzia behar duten baitaren, ze gero eta etxiagoak daude. Nik hori lurretik beretik dakarte, egunerokoa dau. Esperantzarako leio bat zabaldu da, Leirek eta Bittorrek esan dutenean, ezer ez egitea ez da laukera bat, espero dezagun hori horrela izatea. Nelson, aipatu duzu eta azaldu dituzu 3 arazo nagusiak, ez? Nola, eragile gehiago dauden, gobernuz kanpoko erakunde gehiago dauden, eta azkenean horrek zaildu egiten duela eskualdea kudeatzea, baina gainera finantziazio pribatua ere aipatu duzu, horrek esan nahi du zenbait politika eskualdeetan edo lurraldean egitea. Baina gainera, lege berria diseinatzea ere ekarri duzu, Maira. Galdera, hainbeste lege, hainbeste arau sortu beharrean, ez da errazagoa gauzak simpleago izatea, burokrazia gutxiago, paper lan gutxiago? Ze administrazioak berak ere zailtasunak dauzka. Dirua zuritzeko justifikatzeko, beraien langilei zaila egiten zaie, eta ikusten ari gara zenbait jarduera egin behar ditugula eta gehiago kostatzen zaigula dana zuritzea, dana justifikatzea, tramiteak eta bar, lurrean bertan lan egitea baino. Hori gertatzen ari da, eta berdintzait dibertsitasuna, bioaniztasuna zari garen, Europa zari garen, eta bar. Maila guztietan gertatzen zaigu. Davideak ere kontuan hartu behar ditugu, gu demostratu egin behar dugu, frogatu egin behar dugu, berdintzaio zenbat ziurtagiri dauzkagu. Gu beti kontra dauzkagu. Eskola batera joten baldin bazara, ikusiko duzu, arbola bat botatzea txarra dela, arbola botatzen duena, erieltzailea dela, eta bar, ez? Hori aldatu behar du, asko kostatzen ari zaigu hori aldatzea. Eta Elga Andreari asko gustatzen jakitea zientzialia prest zaudetela eta politikariak ere bai, pixka bat zaudeten leku horretatik jeisteko, ez, gurera etortzeko, lurrera, ez, etorri, ikusi basoak, ikusi lurrak. Andreas, esan dezu baso jabea ez dagoela mendian, kosta egiten zaizula aurkitzea, deitzen badiguzu hor gaude eta erakutsiko dizkitzugu basoak. Zutei dagokienez, ondo dago, azkenak erostea, zute horiek itzaltzeko, baina gu betik eskatu izan gaituena, da prebentzioa. Gure oso esaten ziguten, prebenitzea, sendatzea baino asko hobea da, prebentzioa da nagusia, eta hori da gure baso jaben aldetik zuei izan nahi nizuena, eta eskerrak berriz ere gaur hona tortxagatik, aurpegi ematera, eta hemen gurekin egotea. Ederki nork hasi nahi du, Elga, Irribarretxu zaude. Oso azkarren entzun nahi nioke. Aurrekoari, lehenbizi. Subsidioerotasuna, Berak kendu nahi du, nire erantzuna argi eta garbi da ezetz. Harmonizazioa lotuta dago gauzak behar direnean baino ez egitearekin Europa mailan beharrezkoa direnean. Argi dago alderdi batzuetan zerbait egin behar dagoela basogintzari dagokionez, eta horregatik batzordea, kontseiluak eta parlamentuak zenbait proposamen egin izana. Baina gatozen orain zure galderari buruz, komunikazioaz. Komunikazioa ezinbestekoa da zientzialarientzat egun. Eta edabidekin hitz egitea ere ezinbestekoa da. Izan ere ez dauzkagu soilik mezu negatiboak, baita positiboak ere. Eta hori izan beharra dago. Gero galdetzen duzu ea posible den legeria murriztea, aukera bada. Baina ez da oso errealista. Ez da oso litekeena. Pentsa zu aukeratu zaituztela, gobernu kide gisa,
eta beste hartu dituzten erabakia bertan bera utzi behar dituzula. Hori posible litzateke? Bueno, behar da, krisialdi batean bai, baino ez da oso posible, ez da? Eta hori are eta zailagoa da Europan, 27 kide dauzkalako, eta herrialde gehienek ados egon behar dute diputatu gehienek, beraz, prozesua nahiko konplexua da. Implementazioaz. Legeria guztiak ez dira behar bestela implementatu, beraz, ondo implementatu ez diren hoiek bertan bera utz litezke, jakina. Nik oraintxe jakin dut, joan den astean, Austriako ministroak eta Bavierakoak Salzburgoko deklarazioa edo adierazpena sinatu zutela. Eta hor ikusten duzu, herrialdetako gobernuak, beraien ahotsa altxatzen saiatzen direla, baina galdera da, nola jasotzen da hori Europatik, ez? Gure eskualdeko gobernua, saiatzen ari denez, basogintzan zerbait egiten, hori jakin nahi nuke. Baina hori zer da, komunikazioa, edo elkarrizketa bat, zer litzateke hobea. Kasu honetan, ez zenuke esango komunikazio denik zuzenean. Esan nahi dut mezu bat eramatea litzateke, eta gero ia pauso batzuk eman beharko liateke hortik aurrera. Beste parte hartzailearen batek zerbait erantzi nahi du, bai? Labur? Bai. Ados Helgak esandakoarekin, erantzun horrekin, eta baita ere lankideak esan duenean eragile gehiago daudela eta finantziazio bide gehiago ere. Nik uste dut beharrezkoa dela koordinazio gehiago lortzeko komunikatzea. Alegia, bideak irikitzea jendeak bat egin dezan eta horrelako gaiak eztabaidatu ahal izan ditzaten. Komunikazio horrek politika garatzeko moduak ekar ditzaten. Helburu jakin bati begira eskualde batean edo sektore batean. Ez? Ekintza zehatzago eta zari naiz. Bai, nahi behar duzu hitzar dezakezu, arazorik gabe. Nork eskatu du mikroa? Thomas? Bai, frantsesez egingo dut, bai, hori da nire ama hizkuntza. Bai, basogintzako kooperatiben izenean, eskerrik asko gonbidapenagatik. Nik galdera batzu dauzkat eta hausnarketaren bat ere bai. Europako politiketan ikusten dudana da, azken 15 urteotan, badagoela desfase bat. Gero eta handiagoa testuak dituzten ambizio politikoen eta gaitasunen, edo ejekuziorako gaitasunen edo aukeren artean. Basogintzako kooperatibatan 120.000 baso jabe ordezkatzen ditugu eta 20.000 hektaria inguru biziberritzen ditugu. Eta kudeaketa jasangarriaren koordinazioa egiten dugu Frantzian. Baina ikusten dudana da Europako politikak ezingo direla aurrera eman gu gabe. Inplikatuta egon beharko dugu, bestela ez da posible izango. Zein da lehen arriskua? Jardutari utziko zaiola eta ondorioz ezingo ditugula hartu beharreko neurriak hartu. Ez ditugu lanpostu jasangarriak sortu, egurrezko produktuak izango ditu, baina ja ez dira Espainiatik edo Euskaditik edo Frantziatik etorriko dira, Kanadatik, Brasildik, Kongotik. Zer da gu nahi duguna? Kolektibo gisa. Galdera izango lizateke nola lortu desfase hori murriztea. Europako erabakien eta lurraldeko araudiaren artean dagoena. Europako federazioekin ere harremanetan gaude, mitxa esker useren zereginagatik oso ondo egiten dute, oso lan ona egiten dute, baina ez digute entzuten.
kontrako jende asko daukagu eta esango... Bueno, gustatu zaite esan dena adibidez gobernantzaren inguruan politikak bideratu nahi dira, bai, baina gero ejekuzioa ere kontuan hartu behar da. Kudeatzaile pribatuak, kooperatibak, egurraren profesionalak, hoiei guztiei entzunin behar zaie bestela kudeaketa ezinezko izango da. Eta zuen ikuspea ezagutu nahi nuke, ze aukera ederrak daude Europan. Ambizioz jokatu duzue, baina orain nola lotu berriro testu hoiek gure zuzeneko arazoekin. Ikusi baituzue, ondo esan duzuen bezala, oso ezberdinak, oso anitzak direnak. Zailtasuna dauzkagu ulergaitzaten. Bai, oso galdera ona da hori, eskerrik asko. Bai, ados nagorrekin, esnatu mesedez, hau da zuen momentua, hizketan hasi behar dugu, hau da justu behar duguna, errealitatea. Ikusten dugu ze nahi dauden edo ze kezka dauden utxunak ere badaude, baina ingelesez esango du diru asko dago, baina nola lagunduko digute, nola aurkitu oian handi horretan, ez araudi dizko oian horretan guretzako aukerak use oso lan ona egiten ari da ados nagorrekin, baina kasu honetan esango nuke mendekotasun bat daukala, bueno, hau galdera bat izango litzateke, azken batean, gutako bakoitzak ezin dutena egin, bueno, bai hitz esaten ari zara, Markus, zurekin hasiko gara, ez, venga, bai, hitz egin zazu aukera daukazu hitz egiteko. Gai oso konplexua da, eta ez ditut gauzak errepikatu nahi, baina gauzak argi esan behar dira. Eta horretako foro egokia da. Baina DG-etara ere jo behar duzu, bereiek baitira ardura dun. Eta ez da erraza. Esan beharra dut, araudia argitaratu arte, edo zer gauza gerta daitekeela. Negoziazioen azken 5 minutuetan behar bada zerbait erantzi nahiko du aretoan dagoen norbait oso garrantzitsua joko duelako eta bar. Baina konturatzen gara hori ezin dugula praktikara eraman oso zaiderako. Behar bada ideia ona da, oinarrian dagoena ona da, baina konexio falta bat dago mundu errealarekin, praktikoarekin. Bai, horregatik behar dugu planteamendu hori. Nik parte hartu izan dut Bruselako horrelako foroetan. Bioekonomia zeintzuk ezagutzen duzue? Bioekonomia. Eta zuetako nor identifikatzen da bioekonomista gisa? Nork esango luko bioekonomista dela? Ikusten? Bai, horixe da, bueno, bai, behar bada, bai. Dano gara, baina ez dakigu. Badakizuen ondi datorren hori? Ikerkuntza programaziotik dator. Zergatik? Gogoan daukazue nola duela 20 urte inguru ni gazten nintzen artean. Bazegoen hitz bat gehien erabiltzen zena. Nanoteknologia, nanozientzia. Jende guztia obsesionatuta zegoen horrekin eta esaten zuten, bueno, erabateko enplegua sortuko zuela Europa lehenbiziko postuan egongo dara nanoteknologia, nanozientzian, nekazaritzan, basogintzan eta bar. Hoiek guztiak kanpoan gelditzen ziren. Baina hori Europako batzordean erabili zen, alako batean bioekonomia termin hori, dola urte asko argitalpen batean agertu zena. Lehen aldiz, uste dut duela 100 urte izan zela eta ustez frantsesa zela gainera. Gure sektorea defendatzeko eta finantzazioa lortzeko erabili zen. Beraz, termin hori politikoa da, indar handia dauka, eta Europako negoziazioan, oso ondo ulertzen duzu ezta, parte hartu duzuen guztiok ulertuko duzu ondo, baina hemen lurrean ez du inork ulertzen. Nik sektoreko jendearekin hitz egingo banu, zerrategi badaukan bati esango banio ekonomista
bioekonomista zara, esango luke, ez, ni zerragintza bat daukat eta punto, ez? Islandian adibidez, Islandiarekin loturarik baldin badaukat eta arrantza munduan zer esagina baldin badaukat, jakingo duzu hor aldaketa batzuk egongo direla. Zer esan nahi dut honekin guztiarekin? Konplexutasuna ikaragarria dela. Eta horregatikan, garrantzitsua da gurekin hitz egitea. Ulertzen dituzue gure beharrak? Ze teknologia batzuk oso garrantzitsua dira guretzat. Eta hor, eztabaida politikoa ere, hor dago programazioa aurrekontuak defendatzea. Hori guztia garrantzitsua da. Baina, areto horretatik, Bruselako areto horretatik ateratzen zarenean, ez gara, gu bakarrik hemen gabiltza, no? Guk bai lan egiten dugu, bioekonomia lan egiten dutenak, baina arrantzagintzan ez dira identifikatzen, nekazariak ere ez. Biovirgindegiak ere ez dira horrela definitzen, baina, eztabaida politikoan hor dago terminoa, eta hori oso ondo dago guztiontzat. Ez dakit hori nola saldu, baina tira, pixka bat babestu egin nahi nun, edo hori erantzi nahi nun. And I also like Eskerrik asko, Andreas, laguntza horregatik. Finland, so I understand. Bai, Finlandiara itzuliko naiz. Nik iparraldeko herrialdek dauzkaten kezka horiek ulertzen ditut Alemaniakoak ere, bai, 23 urte bai daramatzat bertan bizitzen han jaio nintzen. Nik hori guztia ulertzen dut. Baina behar bada nire lankidek ez dituzte ulertuko Espainiako Euskal Herriko arazoak. Eta hortxe dago trikimailua, ez da? Edo hortxe dago gakoa, ez? Batzordean aurkitu behar duzu zure herrialdeko norbait. Ze haiek badakite zertaz ari zaren, beraien historiako parte bat delako, behar bada ez Austriako edo Europakoa. Baina behar bada, garrantzitsua den horri heldu diogu, ez, behar bada ez, baina hortxe dago gakoa, batzordean, zure herrialdeko, zure eskualdeko jendea aurkitu behar duzu. Eta horrela aukera gehiago izango dituzu entzun zaitzaten. Bai, horrek ez dauka hainbeste zerikusirik batzordearekin, ez? Hori da nire ikuspegi pertsonala. Elgan, besterik, bai, nik hau esan nahi nuke. Aipatuzun kezka hori oso garrantzitsua dela. Zenbat eta helburu gehiago garatu, Europar Batasun mailan, are konplexuagoa izango da, eta konplexuagoa izango da implementazioa. Horregatik objektibo helburu horiek aztertu beharko dira, eta ikusi beharko da non dauden sinergiak, ezta? Horregatik batzordeak ikusi beharko luke nun izango litzateken posibleago implementazio eraginkor bat eta non ez. Goizean honetaz hitz egin dugu. Jardunbide egokiak, adibide onak beharko ditugu. Baina ez ahaztu, funtzionatzen ez duten hoien berri ere jaso behar dugu. Bestela alborapen bat edukiko dugu hor. Inoiz ez dugu hitzeiten funtzionatzen ez duen horretaz, oso zaila da, jakin herrialde batentzat edo eskualde batentzat zerk ez duen funtzionatzen esatea, ez? Denok, gauzanak eraman nahi ditugu. Baina uste dute hori ere esan behar dela, zerk ez duen funtzionatzen, beste batzuek, beste eskualde batzuek ez dezaten kopiatu, ez da? Bai, gainera beste eskualde batzuen gandik ere ikasteko aukera izango duzu, eta hori ere ederra da. Erantzun nahi duzu? Frantzeskoren galdera horri erantzuna dizu. Bai, hau oso garrantzitsua da. Baina, esango nuke garrantzitsua dela baita ere, ez oihu egitea erabakiak hartzen dituzten horren kontra. Ez, zuk zeure ekarpenak egitea, zure irtenbideak proposatzea. Ze horrela bai komunikazio bat egongo da. Ez da beti erraza izaten komunikatzea, baina asko errazagoa izango da, inguru atsegin bat baldin badaukazu, aldeko inguru bat baldin badaukazu. Hori da ustea, baina ez hau ez da horrela. Nik uste, horrela funtziona dezakela. Bai zuzeneko
aipamenen bat, Francesco, ia zure entzungo dugu. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Forestis Portugalgo elkarte bat da, basogintza elkarte bat da, 34 kooperatiba barneratzen ditugu. Eta herrialde oso hartzen dugu. Gure baso pixkat ezberdinak dira, 3,3 milioi hektaria dauzkagu, basogintzan, 98% pribatua da, baso pribatu gehien daukan herrialdea da, 2 besterik ez da publikoa. Konservaziozko 30% kopurua daukagu basoetan, baina kezkatuta gaude, ze 180 hori 410.000 jaberen esku daude, eta 3 hektareatik berako esplotazioak izaten direla gehienak, ni ere hoietako jabe txiki bat naiz, baso jabe txiki bat naiz, eta hori oso arazo larria da. Gure elkarteetan oso eredu garrantzitsua dauzkagu, betik sortzen diren irtenbide dagokienez arlo bateratuak, 170, 200 baso jabeak osatzen dute, eta hori erreplikatzen saiatzen ari gara herrialde osoan, baina arazoa daukagu. Guk daukagun kudeatzeko modua ez dute politika publikoek babesten. Eta hor dago arazoa. Francisco jauna, zuk 2.500 hektarea bildu behar dituzu, eta bar, hori da esaten digutenak. Iristen zaizkigun politikak, ahaztu egin dute. Erabat, baso jabea, eta zenolako kezka dauzkan bere lurrari dagokionez. Askotan, industriari ez diote entzun, ze oso entitate garrantzitsua izan beharko luke industriak, benetako tresnak emango lizkigukenak basoak kudeatzeko eta sustatzeko. Ze, kanpotik ekarritako negurra askoz garestiagoa da bertakoa baino. Pinua eta eukalitua aipatuko ditut hor. Orduan pixka bat alboratuta, baztertuta daude. Eta horregatik utzita daukagu, abandonatuta daukagu basoaren 32,30. Eta horregatik urtero suteak, ez da? Etxeak utzita daudenean bezalaxe horrelako gauza gertatzen dira basoetan ere. Beraz, batzordeko jaun Andreok ze iritzi duzue horri buruz. Nik uste dut oso garrantzitsua izango litzatekeela minifundioari lotuteko politikak garatzea. And I like very much in metaphor the image that's a house where we should. Bai, metaforari asko gustatu zaite, utzi beharrez dugun etxearen metaforari, ez da? Basoarekin alderatu direnean. Bueno, oso ondo hemen aipamen zuzen egin da. Nik aldera bat bota nahi dizuet. Ze, hemen mamu bat ikusten da gai honetan. Ja, nork erantzun nahi di horri? Bai, izapen horri. Venga, 3 minutu dituzu, Markus. Bai. Lankideak esan zidan, batzorderi begirako galdera guztiak oso garrantzitsuak izango zirela, bueno, edozein kasutan 1000 esker uste dut balioko digutela ikasteko. Bueno, hemen arau ezberdinak berrikusi beharko dira. Eta 13 hektareatik gora baldin badituzu, jabeak frogatu egin beharko du azale hori badaukala,
ez dakit zorkizunen zer egingo den, baina uste dut orain malgutasun gehiago beharko litzatekela, ez? Egoera zein den ikusteko eta aztertzeko. Gure kudeaketa, basuen kudeaketa, hobetzen jarraitu behar dugula, esango nuke. Ze material asko dago suteak ekar ditzakeena, eta nire ikuspegitik zerbitzuak ekartzea izango litzateke egokiena, horreko onurak ekarriko bai lizkioke gizarteari. Basoak eta parke nazionalak babestu beharko genituzke. Zertarako aizirako adibidez? Baina gainera sistema dinamikoa behar dugu basoetan, gure basoetan. Eta argo dago hori lotuta dagoela karbonoa biltegiratzearekin. Eta denok ulertzen dugu, aretoan gauden guztiok ondo ulertzen dugu karbono hori atzematearekin edo atzematea askoz onuragarria izango litzatekeela. Eta baita baso jabe txikientzat ere. Beste norbait parte hartu nahi du? Mezu hauek ez zaizkie inoiz bidali batzorderi? Lehenbiziko aldia da, ontaz ari garela? Ze hemen badaukagu materiala, zu Bruselan lan bikaina egiten ari zara, eta saiatzen ari zara mezu hauek guztiak helarazten. Baina, hau da nik aztertu nahi dara, nola lagundu dezakegu? Oso gogorrari dira lanean, baina jarraitzen dugu zaten zerbait falta dela, bai, horretara itzuli aurretik. Erakargarritasuna ere kontuan hartu behar dugu. Arriskuak hartzen ari gara, ez daukagu gazterik, ez daukagu lider gazterik. Zergatik euki beharko lukete motivazio bat etorkizuna ez baldin badago bat ere argi. Ez dakit ez zer espero dezaketen, beraz baso gintzan jarraitu nahi duten hoiekin borrokan jarraitu behar dugu. Hori ere kontuan hartzeko zerbait izango litzateke. Ez dakigu hau guztian non amaituko den zehatz-mehatz. Galdera hau edo aipamen hau. Esaten dugu duela 30 urte gure sektorean ez dugula talentu gazterak hartzen. Garai batean denok izan ginen gazte talentua. Bueno, hori aplikatu behar da bioteknologiara eta disiplina berrietara. Eta ez soili baso gintzara, ez? Hora, arrakala ikaragarria dago belaunaldien artean, ez behibiumeko belaunaldi hartatik hasita. Beraz, esan duzun hori oso ondo dago, baina nik esan nahi dut, ez da la deprimitu behar, hau gai globala dela, eta, bueno, ikusi beharko dugula gazteak nola erakarri. Ni ingenieritza enpresa txiki bat gara, Valentzian gaude, 15 lanpostu dauzkagu, eskaintzen ditugu. Europako proiektuetan lanean daramagu, 5-6 urte, eta lehenbiziko proiektuan 5,5 milioi kudeatu genituen, eta hor sensore sare bat sortu genuen, basoak monitarizatzeko, eta basogintza lanak egin ditugu baita ere parke natural batean, programa bat sortu dugu, suten kontrako defentsa sistema bat, programa bat, eta horrela sistemak babesten saiatu gara landaredia berrituarekin eta urrorrikuntzarekin. Beti ere parke naturalak babesteko 15.000 biztanle inguru dituzten horietan. Horizon programan gaude, oraintxe bertan 18 milioi kudeatzen ditugu, aplikazio praktikoak daude, kofinantzioa ere badago. Eta gu hor onura bat jasotzen ari gara, Europako politiketatik, baina desabantailak ere badaude. Zergatik, Europar Batasuna funtzionatzeko moduagatik. Lehen proiektua
€400.000 kosta zaigu, eta diru hori ez digute itzuli, eta ia bizitza ere kostatu zaigu, ez? Eraman digu, ze oso zaila zen finantziazioa lortzea. Diru hori esan bezala ez dugu bueltan jaso, eta hor dago galdera. Auditoriak urte bete behar izan zuen egiteko, eta horre gauzak ikaragarri zaildu zitun. Zergatik finantziazio arauak berberak dira enpresa handientzat eta txikientzat? Hor arazo bat dago. Baina Markusek esan duen bezala proposamen bat egin behar da. Zuk uste duzu egokia litzatekela finantziazio formulak egokitzea gure bezalako enpresa txiki partez arte ardezaten? Elgari, Franz Nelsoni, galdetuko nieke nola litzateke posible legelaria, ikerlaria, zientzialaria, horiek guztiak lurraldearekin lotzea, lurrerekin lotzea, eta gure enpresa txikiekin ere bai, eta azkenik. Hegazkinen munduari dagokionez Europan. Bai, borroka egin behar dugu zuten kontra. Bai, hori aukera bada, baina ez azkena. Guk jarduera proaktiboa behar ditugu, ez reaktiboak. Eta hegazkin horiek adibide perfektua dira, ikusteko ez dagoela loturarik behar errealen artean eta jasotzen dugun erantzuaren artean. Tira, adi, Markus notak hartzen ari da. Tira, galdera bat egon da, hau da, nola lortu enpresa txikien parte hartzea, nola ekarri gurera, nola ekarri eta haiek parte hartzea lortu. Ba, tira, horri dagokionez gu ari gara saiatzen, lanerako espazioak sortzen, lan ingurune jakin batzuk sortzen. Hartara, enpresa txiki horiek aukera izan dezaten parte hartzeko. Jabe lokalek, tokian tokiko jabeek ere, aukera izan dezaten zein arazo duten, zer behar duten. Ez baldin badakigu, zein diren arazo horiek, orduan ezingo dugu soluzio eta erantzun zientifikorik lortu. Realitatea islatu eta ezagutu behar dugu, hori da lehen kontua. Eta beraz, gonbidatzen ditugu esan dezaten zein diren beren arazoak, eta gero, zientziari esker, soluzio bat bilatzen saiatu gaitezke, edo arazoari nolabait konpontzen saiatu gaitezke, edo behintzat azalpen hobe bat, edo modu hobe bat topatzen saiatu gaitezken. Eta erantzunak aurkitzen saiatu gaitezke. Eta guk sortuko ditugu erantzun horiek, edo bestala babesa emango dugu enpresa txikiek soluzioak sortu ditzaten eta legegilei eraman diezaieten soluzio horiek. Eta hau da, aukera ematen dugu lagundu dezakeen horrek soluzio bat proposatu dezan. Bai, beste galdera bat egon da. Bai, baliabideak garrantzitsuak dira, Bavarian ere hala egiten dugu. Hor, ikerkuntza garrantzitsua da, eta jabeen elkarteekin ere badugu hartu emana, jakintza banatzea garrantzitsua da, tokian tokiko mailan zabaltzea, eta tokian tokiko ezagutza jasotzea ere bai. Adibidez, Bavariako jabetza pribatuaren elkartea oso indartsua da, Bavieran, eta beraz, leku batetik bestera gauzak asko aldatzen dira. Eta beraz, beste maila batera igarotzeko, kontuan hartu behar dira tokian tokiko berezitasunak. Tira, gu ikerkuntza erakunde nazioarteko bat gara, eta Horizon proiektuetan ere parte hartzen dugu, orain iruditzen zai 6. ez 7. gaudela. Hemen ezagutzen badugu, gai hau ondo ezagutzen duen persona bat, hemen aretoan. Eta proiektu honetan, bazkideak ditugu. Adibidez, zure erakundea, benetan gauzak lurrean, tokian tokiko eremuetan gauzatzen dituztenak. Beraz hor kate bat dugu. Eta hitz egin algo nuke beste hainbat eta hainbat baliabideren bitartez ere lan egiten dugula, eta eskerrak eman behar dut, lankidetza horregatik, izan ere, hor elkartzen da zientziaren alorra, alor industriala,
berrikuntza, bai, saiatzen gara denak elkartzen legegileekin batera. Bai, Markusek erantzun baino lehen, zuek, azkar zuek hirurok, nola babestu dezakezue enpresa ertain eta txikien papera eta nola erraztu dezakezue haien lana? Baduzue erantzunik horretarako? Izan ere, hau da galdera nagusia. Hau da, enpresa txiki ertain batean egon nintzen ikerkuntzaren alorrean sartu aurretik eta gauza hauek balantzeetan izugarrizko aldaketa egiten dute. Hau da, badira oztopo benetan ridikuluak direnak, enpresa txiki tartainentzat. Beraz, eta orain, Markosi entzun bitartean, pentsa ezazua nire galderaren erantzuna. Markos, 5 minutu dituzu. Eskerrik asko. Beraz, bai, finantzaketa aipatu duzue. Kap aipatu dizuet, ez dakit entzun duzuen. Nik ez daukat erantzun zehatz bat zuretzat. Mikrofonoa behar dut, itzulpena eskaintzeko, ez du mikrofon hori galdera hori egiterakoan. Eskerrik asko, galderagatik, kostatu zaitu lertzea, esaten du izlariak. Beraz, bai, ados nago, baina ez dut eskumenik. Ez dut autoritaterik hori esateko. Baina bai, ados nago zurekin. Kap da guk orain duguna, eta orain ulertzen dugu herrialdeek zer aipatzen diguten, basogintza kudeaketaren alorrean, eta benetan zer nahiko nuke gaurko egunaren ondoren gustatuko litzaidake nire mezua ulertzezazuela. Hau da, prozesu batean gaude. Prozesuaren parte zareten zuek, eta badago eragiteko modu ugari. Hau da, plataforma bat dago, alderdi interesatuena, basogintzarako, hor bilerak eskaditzakezue, baina zuen gobernuaren bitartez eragin dezakezue. Kontseiluaren bitartez, zure udalaren bitartez, zure europarlamentarioen bitartez eragin dezakezue. Eta ni naiz ordezkari bakar bat, eta ulertzen dut zenbat pentsamendu desberdin dauden, nik nire mezua zabaldu nahi dut. Niretzat garrantzitsua da zuek ulertzea eta ulertzen zaituztet. Baina asko gara. Nork bere historia du. Jendeak 8etako etxean egon nahi du. Eta bai, gainerako gauza ugari daude hemen eragina dutenak. Ez dira gauza imaginarioak. Nire mezua da, saiatu eragina izaten, dauden modu guztietan. Eta gu hortaz postuko gara. Beraz bai, eragina izan dezazuela, hori da lortu behar duzuena. Tira, ni frantsesez hitz egingo dut. Ni naiz presidente, UC erakundean. Akitania Berriko Frantziako basogileen elkarteko kide naiz, eta Akitania Berriko basoen babeserako elkartearen ordezkari ere ba naiz. Aipamen badaukat. Lehen aipamena, Ruinola Font nazni. Sutei buruz hitz egiten diguten bakoitzean, hau da, basoen suei buruz hitz egiten digute, eta materiali buruz hitz egiten digute beti, eta suten kontrako borrokari buruz hitz egiten digute beti. Prebentzioari buruz hitz egiten digute, esaten digute beste zuhaitz espezie batzu landatu behar ditugula, eta azpian dagoen landarediarekin kontuz ibili behar dugula, baina nork ematen duzu? Zuhaitzek ez dute beren buruari zurik ematen. Hor beti dago kausa bat, kausa horriek bilatu behar ditugu, aurkitu egin behar ditugu eta oztopatu egin behar ditugu. Horregatik garatu behar dugu prebentzioa. Eta prebentzio horrek gutxiago kostatuko du Europarako eta herrialdentzako materiala erostea, baino hitzek badute garrantzia. Bigarren kontua, eta lehen aipatu dugu, gaztei buruz hitz egiten dugunean, hor estatuek eta zuek defendatu behar duzue eta defendatu behar dugu basoaren jabetza. Milaka jabe ditugu. Jabe horiek ez badute inbertsiorik egiten basoetan, ez badute mantentzen, ez badute basoa kudeatzen, Europako baso horiek eroriko dira ekologisten eskutan. Ez dute ezer ordaintzen eta beti aholku ematen ari dira. Eta gure udaletan eta gure Europako erakundetan eragina dute. Eta eragozten digute gure lana egitea. Orain arte
ondo aritu gara, jendeak paseatu nahi du basoan, ekologistek baliatu nahi dituzte basoak. Lagundu gaitzazue, hori da esan nahi duen gauza bakarra. Bai, beste aipamenik, erantzunik, nahi baldin baduzue aurrera. Egunon, eskerrik asko gonbidapenagatik, zorionak, zuen hitzaldeagatik eta antolakuntzagatik. Nik aipamen bat egin nahiko nuke, gauza nabarmendu nahiko nuke eta iradokizun bat ere bai. Batetik, aipatzen ditugu parke naturalak, parke nazionalak, baliabideak, adibidez Portugalen, baso pribatuari buruz hitz egiten dugu. Eta hori, erronka izugarria da kudeaketarako, eta pizgarriak eskaintzeko jabeentzat, benetan aktiboki kudeatu ditzaten basoak, izan ere, basoa zerbait pasibo bihurtzen da, eta ez aktibo. Eta garrantzitsua da kontuan hartzea horrelako elementuak, bereziki hitz egiten dugunean erronkei buruz bioaniztasuna, konservazioa, eta beste. Izan ere, ikerkuntza ugari egiten da Europan, eta berrikuntza ere bultzatzen da, baina iruditzen zait ez direla nahikoa. Ikertzaileak bakarrik hartzen dutelako parte. Eta nik uste dut, noski, ikertzaileek horre egon behar dute, noski, erakunde horiek eta ikertzaileek, baina guk ere parte hartu beharko genuke. Jabeek ere parte hartu beharko lukete ikerkuntza horietan. Eta beren erronkei eta zailtasunei buruz berri eman beharko lukete. Iruditzen zait 2020 estrategia ez dela egokia. Guk proiektu askotan parte hartzen dugu alderdi interesatu gisa. Ezagit, adibidez, dozenaka adibide egon daitezke, nik proiektu askotan hartut parte, interesgarriak iruditzen zaizkidalako, baina gero jakintza hori transferitu egiten da, eta iruditzen zait erakundeak behar ditugula, erakunde espezializatuak ezagutzaren transferentzian. Basogintzako erakundeak hor daude, eta hor dituzte ezagutza badakite nola tratatu behar duten gai hau, eta ezagutza hori transferitu beharko litzateke Europa osora. Gainera, iruditzen zait talde operazionalak oso garrantzitsua direla, funtsezkoak. Eta iruditzen zait ikertzaileen lerro hori, gidalerro hori, lan lerro hori indartu egin behar dela, eta estatukide jakin behar dute berrikuntza ez dela bakarrik teknologiako kontu bat. Hau da nire iradokizuna, Europar batzorderako bikain. Gainera, ni naiz errudun, gauza batzuen errudun, hau da, gaur arte hemen aritu izan gara, programa transnazionalak egon dira, eta bai, egia da, gauza batzu kanpoan gelditu zaizkigu programa honetan, eta ni naiz alde batetik horren erruduna. Aurreko programa batzuk ere egon dira, Horizon 2020 programa, eta beste batzuk ere egon dira, eta saiatu beharko genuke ulertzen Europar Batasuneko garapena eta bilakaera zein dindan den. Zabalkundeak egon dira 2004an, 2005an, eta beste irrialde batzuk sartu dira. Eta hor, 5 eta 6 urte bitarteko preparazio behar da proiektuetarako, eta proiektuaren izaera zein da? Ezagutza bat sortuko da proiektu horretan, eta horri esker ezarri edo implementatu izan behar da 8 edo 10 urte barru. Eta zuek, alderdi interesatu gisa, horregatik zaudete frustratuak. Hemen nago, gutunak sinatzen ditut, ematen du hau interesgarria dela, baina ez du inolako erabilerarik. Bai, egia da, hori normala da horrela izatea, baina proiektuak Europar batzordeko zerbitzuek ordaindutakoak dira epe luzerako balio dutenak, epe luzerako ezarriko dira horietatik eratorritako ezagutzak. Horrek ez du esan nahi zuen rola mespretxatu behar denik.
5-10 urte bitartean ikusiko dira emaitzak eta implementazioak. Beraz, badakit, normala da zu horrela sentitzea, ongi ulertzen dituzu gauzak, baina zure rola ez da erraza zure egunerokotasunaren lanaren barruan. Maila horretan, Europar Batzordeak ordaintzen dituen programak lagungarri izan beharko lirateke. Zure egunerokotasunean, eta zuk esan duzu, bai, hau ez da ongi funtzionatzen ari, gauzak beste modu batera egin behar dira, eta bestalde, eskerrik asko, talde operazionalak aipatzeagatik. Ikusten dugunean, lurraren eta Europar mailaren artean dagoen arrakalari buruz, iruditzen zait, hor kideak aurkitu behar ditugula nekazaritzaren eta lehengaien munduko sektoreetan. Eta basogintzako biomasa ere mobilizatu behar dugu. Hor txosten bat atera genuen, txostenak egin zuten Europa osoko baso jabeek, eta eskaten ziguten talde operazionalak egitea tokian tokiko baldintzetan, baldintza lokaletan, ez eskualdekoetan, funtsak lortzeko, eta esateko, hemen arazo bat dugu, hemen laguntzea behar dugu. Nire galdera da, zuetako zenbatek ikusi du txosten hori? Bai? Zuk? Eta min ematen dit, iruditzen zait gure lana horixe zela, horra iristea, zuengana iristea, Bruselatik zuenganaino iristea, txosten batzen zuentzat, Portugalen, Frantzian, Finlandian zaudeten guztiontzat. Eta gure eginkizuna da, zuen tokian tokiko erakundetara joan, eta esatea, zer behar duten, beraz adibide on bat da. Hau ere, lehen esan dugu, dirua dago, aukerak daude, zergatik ez duzue lortu. Hori, hobetu egin behar dugu. Gauza horiek hobetu behar ditugu, eta zuen eskura utzi behar ditugu. Aurrera. Krinia Kristiansson naiz, EREAF-etik nator, Suedia iparraldeko elkartetik nator, eta bioekonomiari buruz hitz egin da, Markusentza galdera bat daukat. Bai, Suedian saiatu gara 10 urtez gutxienez bioekonomia txertatzen eta huts egin dugu. Ez da basogintzako zirkuluetan lortu, eta komunikazioaren perspektibatik ere hasi gara bio-oinarriko ekonomia bultzatzen gizartean, eta badirudi zabaltzen dela zirkulu zabalagoetan eta testuinguru politikoetan ere bai. Galdera, Markusentzat, hasteko, ados nago Markusekin. Benetan, ikuspegi positibo bat izan dezakegu, Bruselatik gauzak aldatu ditzakezue, benetan konzentratuta bazaudete, nik ikusi dut 2 urtetan. Eta bestalde, pentsatzen dut, aldaketa izugarria gertatu dela azken 2 urte hauetan, adibidez, Bruselako burbuila horretan basogintzari dagokionez. Nire galdera, hau da, kriminologiak adibidez, Europar Batzordetik kanpo ezin du jakin zer gertatzen den zirkulo horren barruan, eta karbono sumideroei buruz ere lan egin da, zirriborro bat osatu da karbono ezabatzeari buruz, eta kontuan izan behar ditugu sute arriskuak, intsektu arriskuak eta beste hainbat. Aldaketa izugarri gertatu da karbonoaren eliminazioari buruz hasierako zirriborroarekin konparatuta. Jatorrizko testuan ere, lan horretan terminologia jakin bat erabiltzen zen. Europar Batasuneko basoa aipatzen zen. Eta ematen zuen basoa Europar Batasunarena zena. Ez, bere jabeak ditu baso horrek. Eta orain, gaur egungo proposamenean aipatzen da Batasunaren basoa, zuzenagoa da. Eta beraz, edo Batasuneko basoa aipatzen da. Beraz hor, badago aldaketa bat, karbono sumideroi dagokionez aldaketa bat dago antzinako basoi buruz ari garenean. Eskerrik asko.
Markus gaixoa. Ez, ongi dago. Bazkari ongi irabazita edukiko dugut. Baina, tira, nik parte hartu nuen eztabaida horietan, ez dakit asko aldatu dute diren gauzak, eztabaida horretan, edo errelatuan. Baina gauzak lasaitze aldera, iruditzen zait, adibide hon bat, dagoela, Europar Batasuneko basoa. Hau da, batzuetan ez dira gauzak nahita egiten, errore tipografikoak dira batzuk. Eta oinak lurraren gainean izan ditzagun, esan beharra dago, dokumentu bat sortzen denean, zerbitzu batek zerbait proposatzen duenean, zerbitzuen artean konsulta egiten da, gainerako DG guztiekin, lotura duten gainerako DG guztiekin konsulta egiten da, eta komentariok egiten dituzte proposamenaren gainean, denbora oso laburra eskaintzen zaie komentario horiek egiteko. Eta gero, mundu guztiak nahi izaten du bere testua sartu dadila, eta batzutan akats tipografikoa bakarrik izaten dira, baina garrantzitsua da stakeholder horiek eta estatukideek ere hor gotea, eztabaida horretan, estatukide batzuek esaten dute, ez, sentitzen dut Europar Batzordea, zu ez zara basoen jabe, eta hori ongi dago, baina karbonora itzuliz, orain, Europar Batzordea konturatu da, hau lotuta dagoela karbono biltegiratzearekin, epe luzeko produktuetan, eta biltegiratze teknikoa ere bai, eta epe laburreko biltegiratzea ere ez dugu ahaztu behar karbonoaz ari garela. Beraz bai, behar bada egon da aldaketa bat narratiba horretan. Baina esan dudan bezala nik ez nuen eztabaida horretan parte hartu, beraz ez naiz ausartzen ezer esatera ez baitakit. Bai, batzuetan idazkera arazoak baino ez dira. Dokumentu horiek izugarri zabalak dira. Aholkularitzak, 300 horriko testuak dira, eta 4 egun dauzkazu komentario bat egiteko. Beraz, da oso garrantzitsua hori gauzak ongi zuzentzea saiatzen zara, baina bukaeran oso pragmatikoa izan behar duzu. Eta batzutan, esaten duzu, benetan garrantzitsuak diren borroka bakarrik hartu behar ditu nire gain. Hori gizakia garelako gertatzen da. Bai, kide batzuek ez dute zuek daukazun babesa eta basogintzako jakintza eta babesa. Bai, Markus, iruditzen zait oraindik gehiago hitz egin beharko duzula. Izan ere gure useren ikuspegitik eskualde desberdinetan lan egin behar dugu eta maileguak ere eman behar ditugu. Dakizun bezala, ez gaude posizio berean, hau da, ez gaude Bruselan egoitza duten erakundeen posizio berean, baina badugu harreman estua kide batzuekin, baso kideekin, ni neu ere baso baten jabe naiz, eta beste jabeekin harreman indartsua dugu, eta kezkatuta gaude gure basoen egoeragatik, lurzoruaren egoeragatik, gauza asko entzuten ditugu elkarrizketa eraikitzeari buruz, elkarritzegitearen buruz, eta edurne ere ados egongo da seguru asko. Hemen ari gara saiatzen hitz egiten, esaten ari gara eztabaida ongi hartu duela Europar Batzardeak, harreman personal ona ditugu mundu guztiarekin, baina iruditzen zait hitz egiten dugula, baina ez dugula elkarren zuten. Datuak ekarri behar dituzue, argudio onak ekarri behar dituzue, esaten diguzue zuek, baina egiten dugu. Eta gero ikusten dugu legediari dagokionez, legedia horretan ez dugu laguk esandako hori inon ikusten. Proposamen batzuk ikerketa batzuetan oinarrituta egin dira, eta iruditzen zaigu beste proposamen batzuk direla Europa hegoalderako kontuan hartutako elementuegatik egin diren proposamen batzuk, hau da, guk proposatutakoak ez ziren kontuan hartzen, oso gauza garrantzitsuak ziren, kontuan hartu beharrekoak, eta Europar Batzordeak, ez dakit, entzuten duten norbait, entzun behar duten hori, baina batzuetan, alegin batein beharko lukete. Ez bakarrik eskatu guriara joateko, baizik eta harremanetan jarri jendearekin. Eskualde desberdinetako eskualdetako pertsonekin, adituekin eta ikertzaileekin harremanetan jarri. Lehen Rosarioak aipatu du, Portugaldik etorri zaigun kideak. Guk ezagutzen dugu
praktikak ezagutzen ditugu, badakigu zer funtzionatzen duen, zer ez duen funtzionatzen, eta mai askotan eztabaidatu dugu, 1000 aldiz aipatu dugu, oso lurralde txikiak ditugula. Ni neuk esan dut, naturarako helburu eta gidalerroak eman behar direla. Nik neuk adibidez, badut 2-3 hektareako lursail bat. Hemen hainbat gauza erain ditut, bioaniztasuna bultzatu dut, eta zati txiki batean bestalde espezie diversitatea edo aniztasuna sartu dut. Zer egingo du baso jabe batek adibidez? Nola? Ies egingo du, utzi egingo du, abandonatu egingo du horrelako arazoen aurrean, abandonatuko du bere lursaila, eta hori ez dugu behar, ez dugu nahi. Eta bai, bideo eder bat jartzen duzu hemen, eta ematen du denok osongi pasatzen dugula hemen. Ez, bideoko segundu bakoitza ondo zegoen, ondo pentsatuta zegoen Europako adituei gauza kontatzeko eta Europar batzordeari kontatzeko zer dugun hemen, baina hemen dugun hori bera beste leku batzuetan, Europako beste leku batzuetan, baso desberdinekin gertatzen zaigu. Eta hori dena kontuan hartu behar dugu legea sortzen denerako baikor izan behar dugu, eta jarraitzen dugu baikor izaten, saiatzen, baina iruditzen zait modu berean, gu Bruselara goazen bezala, batzordeak elukela esan beharko, gu lanpetuegi gaude zuengana joateko. Adibidez, bisita bat egin dezakezue, gaur hona etorri zareten bezala, etorri zaitezkete, bisita bat egin eta hau ezagutu. Bideo bat egin dugu, saiatu gara gauzak ongi azaltzen, baina iruditzen zait, Europar batzordeak etorri egin behar duela. Lurrak ezagutu, jabeak ezagutu, basoak ezagutzera. Eta iruditzen zait hori dela ambizioaren eta implementazioaren artean asko hobeto gauzak funtziona dezaten lortzeko modua. By the way, I was going to thank Marcus because he was... Bai, Markusek onartu du ona etortzea eta eskertzen diogu noski, ez, kontrakoa, noski, eskertzen diogu etorri izana, noski baietz. Bai, komentario bat egin nahiko nuke. Gure kide Portugaldarrak aipatu duena, talde operazionalei buruz, nik 20 piku urtez hartu dut parte Europako erakundeetan, eta aldaketa nabarmen bat, somatu dut, gaur goizean entzun dut desadostasun bat dagoela administrazioan eta regulazioaren eta praktikaren artean. Eta desadostasun bat ikerkuntzaren eta praktikaren artean. Eta nik ikusten nuen zer aipatzen zen Europako agri berrikuntza kidegoaren aldetik. Eta beste hainbat aipamen entzun ditut. Ikusten dudana da, Australian gertatutakoaren zerbait antzekoa gertatzen ari zaigula, han, duela 30 urte, lurra zaintzeko taldeak sortu zituzten, hau da, nekazariak, jabeak, elkartu ziren, eta erabaki zuten behetik gorako lan bat abiatzea, beren arazoi aurre egiteko. Ideia hori jaso egin zituzten, eta Nils Rowling garatu egin zituen, jaso egin zituen eta martxan jarri zituen. Eta ikusi duguna da, gertatu dela nekazaritzaren inguruko ezagutza sistema horretan aldaketa garrantzitsu bat egon dela. Eta hor, gai garela, leku espezifikoetan gai jakinak zehazteko, lokalizatzeko, identifikatzeko, eta lotu dezakegu alor hori ikerkuntzaren alorrarekin gaur egun. Eta iruditzen zait hori aldaketa handi bat izan dela, eta niri aldaketa adierazgarri bat iruditzen zait. Eta lagunduko dizu zuri Espainian, eta lagunduko dio beste edon hori Portugalen adibidez. Horretaz hitz egin dugu dagoeneko. Eta batzuetan basogileek begiratu behar dute haratago beste sektore batzuetara begiratu behar dute, adibidez nekazaritzara. Iruditzen zait hor azken 30 urtetanan asko ikasi dela. Nik Horizon proiektu askotan hartu dut parte, orain arte, askotan, eta askotan gauzak lotuta daude praktika arduratzen diren horiekin. Bai, arazoak aipatzen baititugu, hemen Espainiako kideak aipatzen ditu, arazoak daudela arauekin eta legeekin. Bai, hori xebera. Talde
operazionalak erabili behar ditugu zubi gisa. Eta hori da puntu zuzena. Izan ere, Horizon proiektu horietan ditugun arazoegatik sortu zaigu arrakala hori, eta horregatik erabat ados nago. Ana Noriega, the CEO of P. Sí, la CEO de PSC en España. Eta nik lehen basogintza politikan lan egiten nuen lehen, gero irizpideak idazteko taldean parte hartu nuen. Beraz, lan asko egin dut, gobernuz kanpoko erakundeekin eta dokumentu asko prestatu genituen. PSko beste norbait uste dute burua izan zela, presidente izan zela, hark esan zuen hori implementatu egin behar zela. Eta hori erronka bat izan zen. Alegia jasota gorde genuen ura implementatzea, praktikan jartzea. Betik gorako planteamendu bat egin genuen, Europarako sortu genuen eta ederra izan zen, oso ona izan zen. Baina konturatzen zara, denborak aurrera egin ala, beti ez dela kontuan hartzen zenolako alegina egiten duten basozainek. Antolatu beharreko zerbait da. Eta hektare ardi bat baldin badukazu edo gutxiago, are gutxiago, zuk ere ariketa horren parte izan behar duzu. Beraz, alegin handia dago hor, ez bakarrik gure aldetik, baita gobernuen aldetik. Espainian badago elkarte bat, basoen jasangarritasuna sustatzen duena, erakunde bat da. Herrialde osoan funtzionatzen duen elkarte bat da, beraz. Eta hor ardura bat daukagu, erantzukizun bat daukagu, denok batera. 10 gobernu dauzkagu, erkidegoetako, 17tik 10 dauzkagu. Eta beraz, baso jabeekin lanean ari dira, hizketan adira ikusteko zein den jasangarritasunari heltzeko modurik egokiena. Baina gero, batzordera iritsi gara, eta orduan begiratzen dizute hola, esan ez bezala, baino, bai, ari zara, lanean ari zara, baino, niri zea jola zait, ezta? Bueno, estratifikazioaz, zein izango da egiten ari den lan hori balidatuko duena? Balio bat emango dioena horri, ezta? Esan bezala, lan asko egin, da arlo horretan azken 25 urteetan. Beti gorako lana izan da gainera, eta badirudi hori ez dela kontuan hartu, ez? Lan hori ez dela kontuan hartu. Tira, izugarri gustatzen zait errealitatea kontatzea eta erronkak aipatzea. Eskerrik asko, azken galdera bat edo azken hausnarketa bat, mesedez. Galiziako mendi arloko zuzendaria naiz, zuzendari orokorra eta hurrengo maingurukoan parte hartuko dut. Bueno, gaur hemen baso jabek parte hartu dute, uste dute planteamendu oso interesgarri egin dutela eta oso ondo etorri dela gainera hausnarketarako, ze Galiziak 1.400.000 hektarea daukagu arbola inguruak, eta horietako asko pribatuak dira. Eta hemen aipatu denaren arira, erabat ados nago baso jabeekin. Galiziaren kasuan, eta gero aipatuko da, saiatuko naiz hori argitzen, nik zenbaitetan ulertzen dut horrelako araudi markoak sortzen direnean Europatik, kudeaketara, jabetzara bideratzen ari dela esfortzu hori arazo iturri balira bezala baso jabeak. Eta nik uste dut alderantziz irtenbidearen parte izan behar dutela. Lehen gaiez hornitzeari dagokionez eta bionistasuna mantendu behar dutenak eta deskarbonizazioa sustatu behar dutenak, Europa mailan,
Eta enfokeak hori izan behar du, beraiekin eseri beharra dago. Gauzak ez badira erabat ondo egiten ari, nola hobetu daitezken, ez da? Baina uste dut enfoke horrek egoki izan behar du. Ze zuen jabetzak eta kudeaketak argi utzi du, arbola inguruak zabaldu egin direla, egune babestuak badaudela, bioaniztasuna bermatu dela. Jakina, arazoa badauzkagu, klimaren aldaketa, suteak, gai fitosanitarioak, eta bar. Baina arazo nabarmenena da lurroiek, basoiek utzi egiten direla. Eta gu horretaz jabetuta daude. Belaunaldi badaukagu, bi gehienez, jabeak beraien lurrei lotu ahal izateko. Hori da gure aukera bakarra. Nik argi daukat baso jabeak eta basoen kudeaketa da soluzioaren irtenbidearen parte garrantzitsu bat, araudi berriei begira, ez dira arazoaren parte. Besterik ez. Mila esker. Mila esker, elkarrizketa ireki horregatik, eta orain ja zuti jarriko gara, eskuzarta bat emateko, txalo bero bat emateko parte hartzailei, goza ezazue, bazkarian, eta eskatuko dizuet, ordubitarrietan bueltatzea. Mila esker, parte hartzailei, izlariei, parte hartze asko egon dira oso interesgarriak, eta ondo egizuela,